Larrabetzuan zarik uste dut Euskal Herri guztiarentzat almodoen, ez da oso geuse emozionantia, emozio asko ataratzen dituen ekimen bata, eta gero, beste alde batetik dana da, gure idiosinkrazia edo gure identitatea eta gero hizkuntzari indarra emoteko ekimen bat, ez da? Bizi da bizi, eta igertzen da herriaren taupadak ari dila askartzen, jendea urduri dago, badakilako gauza garrantzitsua dela. Azken finean, korrika, hizkuntza bezala gauza bizia da herri honetan, eta alde horretatik gaur ere hori biziko dugu ziurrenik, ezta? Korrikara niretzat da erakusketa bat, azken batean. Urte osoan jende asko dago modu agerian edo esain agerian ere gure kultura eta gure hizkuntzaren alde lan egiten. Korrika irauten duen bari baste luzetxo honetan denak ateratzen gara kalera, dena da festa, kompromiso maila ezberdinak eren nahaztu egiten dira. Nipetzat dela post-kolektibo txikitsu bet. Esan herri euskaldune dela, baina ez bete-betekoa erabilpena ez da izen behar leuken bestekoa. Baina, nipetzat olango egunek lortuten deurela, Euskaren inguruen jente bat aglutinetia, ostian apurbeta parteta dauena batuten da korrikara. Esperientzia behar dukogu. Baina, klaro, herrian izenian eitia eta jakitia, hau, eurek dauzen lekutik badakiela euren izenian hemen eiten gauzela guretzako hori da satisfaziorik etan diena. Borbor, esango nukenik hori dela ez, hemen ikusten dana, bai? Bai, borbor, jendea egun hau beti izaten da, berdin da gauez, zein egunez, beti izan den da, oso polita jendea egiten da kalera, eta nik uste dut, ailegatzen denean, batuko direla ara erlatzetara ongetorri egitera joan direnak, eta ikusiko zuzerako multzo handia batzen den. Nipetzat Larrabetzun korrikak badekola oinarri bet, eta ez da egongo duze asko, hainbeste jente batuten deuena. Segi! Nik uste Larrabetzun implikazioa oso handie. Oso korrika emozionante bizi izan ditugu Larrabetzun, eta egunez pasatu direnean oso ondo, baina goizaldian pasatu direnean primerakoak izan dira. Gauez izan direnetan ere oso giro ona egonda, giro koloretzua, giro bizia, eta gaurkoa ezberdina izango da alde horretatik, astean zehar eta eguerdiko arratsaldeko 3etan, baina nik uste dut oso ondo erakutsiko dugula Larrabetzu zeinen bizian eta zeinen korrikazalea den. Kukubiltxo izan da goizaldeetan eta bestia beste, ez da bai, aipatu gure dut bereziki kukubiltxo ingoan, kukubiltxo izan da bestia beste oso koloridue, argie, asko emondotzona korrikiari. Kulturtaldiak eta badeku kilometro bat, baina kukubiltxo antzergi taldiari izikotzegu hori, seguru gupaino asko zobetengo durelata. Guretzat oso berezia izan da beti. Beti egon gara prest korrika egiteko modu askotan egin dugu korrika, bai zankoetan, bai mozorrotuta, eta aurten tokatzen zaigu oso trantze berezia, latza baina berritzailea edo izan daitekena, orduan kukubiltxo bezala nolabaiteko atsedenaldi bat hartuko dugu eta lekukoa pasatu nahi diogu korrikarekin batera, hasierako kukubiltxo sortu zutenei, eta berriro ere hausnarketa berri batean sartuko gara, kukubiltxo berri bat egiteko. Gure historia begiratuta eta harrotasuna baino ezin zaigu atera, modu arroan eta gozoan eta esaten dugu kukubiltxo izan garela 35 urtez eta izango garela oraindik. Tipi-tapa! Rambi la echaron, usted la echaron. Tipi-tapa! Lehenengo kilometroak kirolariek hartuko dituzte, eta imaginatzen dut kilometro bizkorrak eta biziak izango direla, kirolari guztiek, izan federatu gabekoak, gero futbol elkartek hartuko du, eta gero biziak izango dira bai eskolaren kilometroa, eta hori ikusten da etorkizuna eta umeak eta Larrabetzu daukan etorkizuna hizkuntzari lotua, kulturtalde, kulturbilguneak hartuko du, eta aurtengo korrika berezia izango da horretatik kukubiltxo hori agur esango diogulako,
krisi ekonomikoak eta kultura krisiak kukubiltxo ere harrapatu du, baina ostantzeko kultur talde eta eragileek bultzada emango diote beste maila batean, eta gerora udalak eta herrirak ere hartuko dute, eta azken finean herrigintzan ari direnen ordezkari izango dira azken 2 kilometro horiek. Hori baik, kulturbilguneak hartuko deu, herrirak hartuko deu, udalak berak hartuko deu hor Kiskibilen. 8 atorno zure duak, pipi tapa, pipi tapa! Pipi tapa, pipi tapa! Pipi tapa, pipi tapa! Hori, venga, teka! Lasai, etorri, lasai, furgoneta pasari! Ja, urte biero, zelan herrire ailegetan da, honeixegaz ekitaldigaz, korrikako ekitaldigaz bakarrik horia da, gehiengo bat, bereu herri euskalduna da, bai ez zoritxarrez erderia pedeko inder bat. Korrika nahi dugula gure hizkuntza, gurea izatea eta gure hizkuntza modu normalizatuan kalean egotea. Larrabetzu bai bada herri euskaldune eta behar bada kanpotik honan ikusten gaitue. Bai, badago zerekin, esate baterako ikez, klusterrak egin zuen hemen ikerketa bat edo diagnostiko antzeko bat, eta ez horren beste umeen artean, bai, helduen artean euskaren erabilera portxuet bajatu inde. Segitan dugu herri euskal nahi zeten, baina gero eta arazo egual hori kanpotik jente asko datorre bai, gero egual gehiago entzuten da ardera be bai, ikaslean artean be bai, gero eta gehiago entzuten da. Ez dakit hor giltze dugu erabilpena areagotzian, eta horretarako zerrei lehien nik ez teko barita magikorik, ez? Badauz elkarteak horretan eragiten aldeurenak eta eragiten deurenak, euskal elkartea, dala bertso eskolan gube alegin duten gara, giro euskaldun hori zabalduten, eskolatik behiten da alegintxue. Azken urte hauetan, ikusi dugu zelan erabilera apur bat maldan bera etorri dan. Egia da, ez dakite, nagusien artean, jende helduen artean apur bat jaitsi egin dan. Gero jende berria betorri da herrira. Orduan, gure erronka da, hemen kalean, bai? Kaleko erabilera bultzatzea eta horretarako. Konkretuki Larrabetzuko umeakaz eta suerte handia daukagu, naiz eta familia erdeldunetatik etorri, eskolan de eredu egaz bakarrik gauzelez, kriston suertia daukagu, ze horren aitzakire euskera ikasten dute, eta dire herritar bat gehiago. Eta ume horrek bai badire euskera egiten daudenak, bai zoritxarrez, beste belaunaldi batzuk dire, zaten dozun, euskaldun utze eta erderaz. Umeen artean euskera da nagusi, gure umean ikuste dut bizi direla euskeraz, Larrabetzun, eta hori oso importantia da. Horretan baigu suertetxu, ez? Umetarik eukiten dugu, umetan ginenean bageun konja herrien dauzen alkartean barri, eskinen partaide zuzen bai ziarkakoak, eureka antolatu zaitu esan gauzetan, eta nipetat hori da bidea, ez? Osea, umetarik ez zuzenean inpliketa egon, bai jakin herrien badauela zeuzer, mogimendu bet, kulturan ingurukoa, euskaran ingurukoa, eta horren presentzia dauenean gerora errezau da bertan inpliketia, eta ia horretan segi duten dan. Hau bai jendeza, segi, hapa Larrabetzu, tipi tapa! Kilometro batzuk egin beharko ditugu, herrian hasi eta herria utzi arte eta konpromiso hori hartu dugu etxean eta behintzat Lezamako mugan arte egingo dugu korrika. Urteak ez doa alferrik aurrera eta beti zalantza hori eukitzen duzu, ez? Hasiera batean norberaren kilometroa egin ondoren beste batzu ere egiten zituen. Gaurkoan noraino helduko ote garen. Ni konpromiso hartu dut Lezamatik ere bai korrika sartuko naizela. Aurrera!